Siguiente premio lo entrega la Asociación de Mujeres Cineastas y Medios Audiovisuales CIMA y este año ha recaído en la serie de EITB Euskal Irrati Telebista, Irabazi arte. Entrega el premio Beatriz Artolazabal, consejera de Igualdad, Justicia y Políticas Sociales del Gobierno Vasco. Gabón. Gabón, Sailburu Andrea. Recogen el premio las creadoras de la serie, Julen Eranburu y Maite Duque, su director Javier García de Vicuña y las actrices Sua Emparanza, Ainhoa Azpidarte, Ane Garmendia, Ane Iturrate, Naya Sillero y Naya Lacalle. ¡Aupa equipo! Gabón. Queremos agradecer a Pausoka por confiar en nosotras para crear esta serie y desarrollarla. También queremos dar gracias a Euskal Telebista porque confió en esta serie desde el principio, al equipo técnico y artístico que la hizo realidad y a la audiencia que la ha apoyado. Y esperamos que siga apoyándola en esta segunda temporada. Eskerrik asko. Eskerrik asko Zimari eta eskerrik asko gure aurretik bidea zabaldu duten emakume guztiei, euren artean Irama, eta espero dugu honelako sariekin atzetik datozenen bidea errazagoa izatea. Eskerrik asko. Bueno, guretzako ohore bat da, emakumeen eskubideen alde egiten duen euskarazko telesail batek sari hau jasotzea. Oso pozik gaude, baina oraindik bide luzea gelditzen zaigu borroka honetan, beraz horrelako sariek indarra ematen digute horrelako proiektuak egiteko, eta ezer gutxiago. Mila esker, muchas gracias. Y si decimos que el futuro está asegurado, es por esta razón, por ellas. Kuadrilla, Gabon, kaixo ze moduz, Gabon, Sua, eta zoritxonak, sarixan gaitxik. Ze moduz se sentitzen da? Urburitasuna oraina pixka lasaiago jasota, baina oso pozik. Espitxa edarra bota dozu berdintasunan alde. Esan behar da azkenien, bide edarra indogula, baina ondiokan be, zeuk esan duzun moduen, asko dakagula itxeko. Bai, indikan eskubideak lortzeko bide luzea daukagu. Baina, guk badukagu aukera bat, pixkat ondorengoei bidea pixkat errazteko. Irabazi arte telesaila deitzen da, eta gaur be, irabazi osue, 3 eta utz. Ane, ze pasau da gaur, errex? Bai, gaur errex. Bai, oso pozik azkenean ore bada, hemeneutia, eta inbeste jende ezagutzia, eta oso pozik gaude. Bigarren denbora duitxabe grau dozue, Aino, saldi barku da gainera, neure bizilaguna gainera, Aino, azetopauko dugu bigarren denboraldi hortan. Nik uste lehenengo denbora dizien baino gauza geixa ez, azkenien geure arteko harreman horrek ikusiko die, ja printzesak batuen die, eta hori, euren abenturak, eta futbolien bebai sosegat gertatuko da, eta orduan ikusiko da. Ondo, nik emozionautu nau, ikusteko guaz, bai, lehenengo baina goazen dijua, eta gero urren gortien zebuena, naia, Gabon, barriro be, ze muguzko esperientzia izan da? Oso polita, lehen urtean bezala, aurten agian motzago izan da, baina oso intensoa, eta gu oso pozik gaude egin dugunakin, orduan ikusiko dugu. Ez dakit zoze aurreatu geinken, zoze esan aldan, garo betiko kontu ez da, txiton jefi, behortiaz bueltak abe bai, ez dakit, zoze kontau leike, aurreatu leike? Nik esango nuke batez ere futbola ikusiko egula, ez dut asko aurreratzen, baina horrez gain emozio asko, nik uste telesaionek emozio handiko atalak emate ditula, eta, negarrak, barrak, eta denetatik, hasi que ikusi eta ikusiko guztun. Ikusiko dugu, klaro baiet, aste oso gogorrak izan diebe, asko rau dozulako, baina zu azkenean hori be politxe da, ez da, emaitza hor dagoelako. Bai, azkenean jasotzen dugun harrera izugarria da, umeekin eta gaztetxoekin, eta etortzen diranean esatea, ze polita, ze pasada, guretzako ere indar bat da, ez? Bukatzeko, zeba ikusi behar dabe gure ikusentzuliek irabazi arte hurrengo urte hortan?
Azteko gaur egungo gai garrantzitsua jorratzi delako, emakumean futbola eta baita gaztien arteko harremana. Bide batez, after party badakagu. Gurasu be etxen ikusten ongo diez, gero after party xara jungo zarie? No, eski baiet. Irabazi arte, ez da? Irabazi arte, eskerrik asko.